Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemosen lehendakari gaia, egunon. Egunon. Esaten ari gara, ez? Alarma egura luzatu da. Hau ez, zure ustez, nolabait esatearen, noren garaipena izan da, ez? Sánchezena eta bere gobernuarena luzatu delako, erkidegoen erabakitzea almenarena, EAJ-arena, noren garaipena izan da? Ba, nik uste guztion irabazi dalan, nahi etesan, pandemia bat daukagu, pandemia honek bizi arriskuan jartzen du, ekonomia ere larriki ikutzen du, orduan pandemia horren aurrean hartu beharreko diren neurriak hartzeko aukera ematen duen egoera bat aurrera taratzean ikuste guztionzat onargarri dela eta zentzu horretan irabazi guztiona dela, kolektiboa da. Atzo hitzetik hortzera ibili zen kontzeptua, kogobernantzaren izan zen, zu nola ulertzen duzu kogobernantza hori? Bueno, ba, hitzak adierazten duenagatik gobernantza da, ba, bien arteko gobernua izan daiteke. Dana dela, nik uste dut modan jartzen direla askotan edo sortu egiten direla hitz berdinak, termino berriak, termino berriak, kontzeptu berriak askotan etzetik gauza argiegirik ere ez daukatenak. Azkenengo alarma egoera onartzen zuen dekretuan, nik uste dut gobernuak berak jartzen zuela hitza kooperazioarena, asimetrikotasunarena eta horrelakoak. Beraz, kogobernantzaren atzean egon daitekeen asmoa partekatzeko, elkarrekin ibiltzeko eta horrelakoak nik uste dut bazeudela ja mai gainean jarrita. Pasatzen dena da batzutan, politikeri gauza hauetan holako hitzak sortu eta badirudi saldu egin daitezkela irabazi bat bezala, baina bueno, beratzetik zer dagoen hori da importante, hori da konkretatu behar dana. Eta ez dut uste ezer berririk dakarrenik. Nik uste dut kolaborazioa, kooperazioa, asimetrikotasuna, partikulartasuna kontuan eukitzea, elkarrekin aritzea, guzti hori jadanik bazegoela aurreikusita, beraz. Besterik gabe. Eta aldatu ez dena ere zure ustez azkenengo hitza nork duen da, alegia Espainiako gobernuak eta Espainiako presidenteak izango duela beti azkenengo hitza, osasun ministroaren eskutik nahi baldin bada. Alarma egoeraren ondorio zuzen bat da, nori dagokion azkenengo hitza. Orduan, kontua ez da horren beste, ezin dugu abstraktuan pentsatu nori dagokionen edo nori izan beharko litzateken egokitzea ez da azkenengo hitza. Kontua da, badaukagu egoera larri bat zeinak eskatzen duen alarma egoera deklaratzea zertarako eta neurriak hartu ahal izateko besteak beste konfinamentuarena edo gauza pribatuak publikoaren alde jartzea, babes neurri bereziak hartzea lan munduan, ekonomia munduan, beharrezkoa da ala ez da. Eta hori, nik uste dut hori dela horren inguruan hartu behar dela edo zein erabaki. Eta alarma egoera horren noiz arte luzatu behar da? Ze badira beste ahots batzuk, alor juridikotik datozenak, zuk esan dituzu eta aipatu dituzun neurri batzuk alarma egoera hartu direnak, eta tartean gizarte babesarena edo neurri ekonomikoak izan litezke, baina badaude ahots batzuk esaten dutena alarma egoerarik gabe ere, errege dekretu bidez eta gehiengo osoz parlamentuan hartu litezkela, ez? Orduan, esaten dute zertarako alarma egoera bat. Zure ustez noiz arte luzatu behar dago? Bueno, konfinamentu adibidez, ezin daitek, esaten ari nintzen neurria, konfinamentu ez zein da erabaki alarma egoera batetik irtzen baldin bagara, ezin da. Eta konfinamentua beharrizko da ala ez da. Nik uste dut danok onartzen dugula, orain pandemiaren kurba hori pixka bat beherago edo bintzete egonkor jarri baldin bada, badaukala hor arrazoi printzipala eta da etxean gelditu garela. Eta etxean gelditze hori ez da beste modu batera lortzen. Orduan, badaude neurriak hartu direnak, gobernu honek hartu dituenak, ezinbestekoak izan direnak pandemiaren egoera hau pixka bat biguntzeko. Eta orain deseskalada prozesu hori hasi da, eta ikusteko dago ze nolako eraginak izango dituen deseskalada prozesu horren fase momentu bakoitzak. Eta hori ikusi arte ez dakigu. Ezin dugu jakin, guk ez dugu pandemia manejatzen. Pandemia existitzen da eta gu egokitu behar gara pandemiak ekartzen digun horri. Beraz, datak jartzea aurretik jakin gabe zer gertatuko dan eta gauzak eta arriskuak non egongo diren alperriko lana da. Alperriko ariketa teoriko bat da.
Beraz, itxaron egin behar da, pandemiak nola jokatzen duen ikusi behar da, deseskaladako neurriak zen nolako eragin konkretua duen ikusi behar da, eta horren arabera erabakiak hartu behar dira. Beti kontuan eukita, horrela, arrazoi printzipal bat, eta da, biziak salbatzea. Biziak eustea, eta ekonomia babestea. Gortzatik, Andrea, egora orokor horretatik, konkretuago batera etorrita, eta Euskal Autonomia Erkidegoari begira jarrita, atzo onartutako dekretu horrek, badu nolabait ere, autonomia erkidegoari lotutako zuzenketa bat, ez? Eta da, hauteskundeak egiteko aukerarena. Ezuk orain arte esan duzu, lehendakaria bere buruan besterik ez duela pentsatu izan, hauteskundeak deitzeko garai horretan, baina azkenen aukera hori lortu da, ez? Eta aukera hori lortu du lehendakariak, nahi badin baduzu, baina zuek gobernuan zaudeten alderdi bat izanik ere, ez? Eta gobernu horrek emanda aukera hori. Ze iritzi daukazu Espainiako gobernuarekiko zentzu honetan? Nik uste, jarrera edo nik pensatzen duena eta alderdiak pensatzen duena lehen pensatzen zuen berdina. Da, ez dala momentua hauteskunde deialdi bat egiteko. Ez da momentua pandemia baten aurrean gaudelako, alarma egoera baten barruan gaudelako, eta deseskalada prozesu bete-bete han sartuta gaudelako, eta ez dakigulako zer gertatuko dan. Agian, deseskalada prozesua bukatuta gero, eta bere eraginak ikusita gero, agian orduan pensatzeko edo hitz egiteko momentuan egongo ginateke. Orain momentuan ez, eta hori jarraitzen dut mantentzen, eta hori da pensatzen duguna. Gertatzen dana da, atzo kongresuan ikusi gendun bezala, jarraitu alizateko alarma egoerari baietza emanez, jarraipena emanez, jarraitu alizateko biziak salbatzen eta ekonomia babesten, hori jarraitu alizateko erresoluzio hori bazirdin derrigorrezko onartzea zala. Baina gure helburua da horri alarma egoerari aurre ematea, biziak salbatu alizateko, hori da helburua eta ez beste bat. Tarduan, atzoko bozketak hori da islatzen duena. Helburua oso argi ukitzea. Eta da, mantendu alizatea neurriak, hartzen ari diren neurriak, hartzen bizia salbatzeko eta ekonomia babesteko. Nik horri buelta emango nioke eta niri asko harritzen zatana da, eta nik aldetuko niokena, jotari hori baita, eta onartu izan ez balitz hori erresoluzio proposamen hori, orduan luke alde bozkatuko, alarma egoera luzatzearen alde luke bozkatuko, hau da, bertan bera eroitzen utziko luke daukagun instrumentua babestualizateko, esaten nuen bezala, bizia babestualizateko eta ekonomia babestualizateko, eroitzen utziko luke, orduan hori da niri benetan oso harrigarri iruditzen zaidana. Zene azken batean, zein da helburua, zein da gure erabakien eta gure politika egitearen arrazoia momentu honetan, koronavirusaren aurrean. Biziak salbatzea, ekonomia babestea, hauteskundeak egitea. Ez da baitu genezake ez, koordinazio hobea dokerragoa den, baina ez dirudi beste lege batzuen arabera bintzen, atzo Garbiñe Biurrune berak esan zigun, ez? Osasun publikoaren legean arabera ere, bai matera baki hartu litezkela, bizia salbatzeko edo bintzen segurtasuna bermatzeko, ez zela inbeharrezko alarma egoera, ez? Horregatik, galdetzen dintzen nik zuri ere. Baina, esan nahi nizun, alare, eta hauteskundetara etorreta zu lehen dakari gaia zaren honetan, maia zera amalauan izango aurrengo bilera, hemen autonomia erkidegoan bintzen, hauteskundeak egingo diren ala ez jakiteko, dataren bat pentsatzeko ere. Zukor, lehen dakaria borondatez ikusten duzu, denon artean data bat adosteko, eta neure horretan zuen iritziarekin eragiteko, ala berak dagoeneko nahiko erabakita doka noiz egin behar dinen hauteskunde hauek. Ba, itxurak erakusten du erabaki hartuta duela, ez dakit, amalauean junga gara, ikusiko dugu zindan bere proposamena eta zindan bere irmotasuna, baina esan lehike erabaki hartuta dagoela. Eta esan barra dago gainela erabakia berari dagokiola hartzea. Hor, zentzu horretan ez dago ezer esaterik. Kontua da, erabaki hori hartzen duenean, kontuan izan beharko luke, eta hori da lehendakariari eskatu beharko geniokeen baldintza bat, kontuan edukitzea zein da egoera, eta benetan, osasunari begira, eta jendearen prestutasunari begira ere, jendearen psikologia nun dago horri begira ere, momentu egokia da, benetan lehendakariak uste du, esaten dut, berari dagokio erabaki hartzea, baina nik guk berari esan galdetzeko ere hemen gaude, benetan uste du lehendakariak momentua dala orain, momentua dala
bere prerrogatiba hori martxan jartzeko eta bere kasa hauteskundeak deitzeko? Kaldera airean utziko dugu, lehendakaririk ez dago erantzuteko eta airean utziko dugu, do maiatzen 14an mintzat, zuei zuzenean erantzuteko moduan izango da gaur 8 ingo den bide horretan. Alderdi emai horrek, badirudilako erabakitzeko aukera mintzat izango duela, hauteskundak noiz egin, zein datatan eta zein baldintza dauden ere, pentsatu beharko da, ez, hauteskunde horiek egiteko. Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemosen lehendakari gaia, estimatua dago, beste bat arte. Lehen, eskerrik asko. Gorrotxategi Andrearen...